Kaixo guztioi, bideo honetan pantailan agertzen den polinomioen arteko zatiketa kalkulatuko dugu. Ikusi zatitzailea izaken 2 lehenengo mailako polinomioa dela, eta gainera lehenengo mailako monomioa isa da. Beraz, zatiketa hau zuzenean kalkula dezakegu Ruffiniren erregela erabiliz. Horretarako lehenik zatikizuna ordenatu eta osatu behar dugu. Ikusi zatikizuna 5. mailako polinomioa dela. Orduan, ordenatzeko eta osatzeko, lehenik idazten dugu 5. mailako monomioa, minus isa ber 5, orain, ikusi 4. mailako monomiorik ez dagoela. Gehi 0 isa ber 4 idazten dugu. 3. mailako monomioa, 3 isa ber 3 daukagu, beraz, gehi 3 isa ber 3 idazten dugu. 2. mailako monomiorik ez dago, orduan, gehi 0 isa karratu idazten dugu. Ez da lehenengo mailako monomiorik ere, orduan, gehi 0 isa idazten dugu. Eta azkenik, 0 mailako monomioa, gai independentea, gehi 2 daukagu. Orduan, behin zatikizuna ordenatu eta osatu dugula, pantailan agertzen den moduko figura bat egingo dugu. Goiko partean, zatikizunaren koefizienteak idatziko ditugu. Zatikizuna ordenatzean lortu dugun ordenarekin, hain zuzen. Orduan daukagu minus 2, orain 0, 3, 0, 0 eta 2. Orduan orain zatitzailean fijatuko gara, izaken 2 da. Orduan gai independentea, minus 2, aurreko figuraren eskerreko partean idazten dugu, baina zeinua aldatuta. Minus 2 daukagu, orduan gehi 2 idazten dugu. Orain Ruffiniren erregela aplikatzen hasiko gara. Lehenik, minus 2a behean idazten dugu, eta biderkatzen dugu, 2 bider minus 2, eta hau minus 4 da, eta eskuinaldeko partean idazten dugu. Orain, 0ken 4 minus 4 da. 2 bider minus 4 minus 8 da. 3ken 8 minus 5. 2 bider minus 5 minus 10 da. 0ken 10 minus 10 da. 2 bider minus 10 minus 20. 0ken 20 minus 20 da. 2 bider minus 20 minus 40 da. Eta 2ken 40 berdin minus 28. Eta hemen bukatu dugu. Ezkerrean daukagun balioak zatiduraren koefizienteak izango dira, eta hau hondarra izango da. Dena den, lehenik zatidura lortzeko honen maila lortuko dugu. Ikusi zatikizuna 5. mailakoa dela, eta zatitzailearen maila 1 da. Orduan, zatiduraren maila balio hauen kenketa izango da. 5 ken 1 4 dena. Beraz, esan moduan, zatiduraren maila 4 da. Hortxe ditugu koefizienteak, orduan zatidura idatz dezakegu. Daukagu minus 2, esan dugu zatiduraren maila 4 dela, beraz isa ber 4, eta jarraitzen dugu. Ken 4 isa ber 3, ken 5 isa karratu, ken 10 isa, ken 20. Orduan, orain hondarra, azkenean geratu zaiguna da, minus 28. Eta zatiketa bukatu dugu. Lortutako emaitza zatiketa batean badakizunez, zatidura eta hondarra da, hemen ditugun balioak. Beno, behin hau eginda, konproba ezakegu zatiketa ondo kalkulatu dugula. Horretarako, zatitzailea bider zatidura gehi hondarra kalkulatzen dugu, eta zatikizuna lortzen dugu. Hau egin dezakezu eta horrela aterako zaizu. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiezu like boteari eta suskriba zaitez gure kanalera, non pizkanaka bideo berriak igoko ditugun. Eskerrik asko eta hurrengora arte.